Mugalerroak espazioak mugatzen ditu, bizitzak bereizi eta etorkizun posibleak proiektatu. Hoiek zeharkatzera ausartzen denari begira aldatzen diote, nortasun berri bat eraiki eta garatzen lagundu. Eta horixe gertatzen zaie, Eneko Aizpuruaren gaueko azken espresoa eleberriko pertsonaiei, kontakizuna bizitzaren erritmora isuriz. Eneko, Bidasoako urez inguratuta egongo gara gaur. Bai, hori da, ikusmira inguru ederra ditugu eta guraldi ona, eta ea probesten dugun. Muga, hala ere, muga fisikoa izan da leku hau, eta muga izan da gauza askorentzat, jende askorentzat, eta historian zehar eta liburuan ongi erakutsiko diguzun moduen jende oso ezberdinarentzat. Bai, hori da, ez, askotariko jenden elkargunea izan da, ez, mugalde hau. Eta berez, batetik bestera igarotzeko lehen inongo oztoporik etzen, baina, bueno, muga hori, ez, bi aldeak erditzen dituen muga hori ezarri zutenetik, ez, hor halako kontraesanen iturri ere izan da, ez, zonalde hau, eta dakizunez kontraesanak, ez, beti kontakizuna sortzen du. Eneko, zure laugarren eleberria izango da, trilogia batetik zatoz, egile rikartzailea izan zanan protagonista, eta apurtxue novela beltza, bestelako kontu batzui heldu diezu, liburu honetan. Bai, trilogia horretan, ez, novela beltzaren trilogia horretan, pixka bat, orain ere lantzen ditudan, gaiak ere lantzen dituen, ez, esaterako, migrazioa, kontu ilunak, ez, da, ustelkeria, da, bueno, hemen ere aldez edo moldez, ez, horren antzeko historioak ere badaude, ez, naiz eta formatua edo biltzen duen, kontakizuna biltzen duen azala bestelakoa den. Fikzio honen aurretik beste saiakera bat, kaleratu duzu bai, Bidasoan gora, eta bertan apurtxu bete, saiakera bitartez esaten zenituen kontu asko, orain fikzioan sartuta liburu honetan bai. Hori da, gaueko azken espresoaren sorburua, ez, portuguesen historia horren sorburua, Bidasoan gora saiakera literarioan atal batean dago, ez? Portuguesen ezkutuko Bidasoa izenekoa. Etan, historiak biltzen ari nintzela, iturri batzuetatik eta beste batzuetatik izan nuen portuguesen historioen aditzea, ez? Eta horre, harritu ninduen, ez? Zenbat eta zer gizardara zeharkatu behar izan zuten portuguesek, zenbat jendek, oldean, ez, 70ko hamarkadan mugalde hau, ez? Eta horren arrastorik, harrigarria bada ere, arrastorik ez da geratu Euskal Mugalde eta Euskal Herrietan, ez? Eta jakintza hori bez ez dakigu, berton inguruan gaudenok, ez da? Irudiluke, urpean, ez, Bidaso ibaiaren urpean, ez, geratu direla historia horiek, eta pixka bat liburu hau ere bada, historio horiek, isilpean geratu diren historio horiek azaleratzeko modu bat ere bada, ez? Udaberri giroan gu 2024 honetan, eta ikusi dugu, zubiak hemen itxita, muga dagoelako, jendea ezin da pasatu, gaur egun bez, jendea itotzen da errekatik egin behar dalako bide hori bebai, eta esan duguna, liburu honetan kontakizun hori egingo da, eta noiztik datorren kontu hau, eta zenbat jenderen egunerokoa izan den. Hori da, noiztik datorren, eta zuk ongi esan duzun bezala, gaur egun zer gertatzen ari da, ez? 21. Mendeko Europa honetan, ez? Schengeneko hitzarmenak itxura batean mugak ireki zituen, eta Europan batetik bestera ibiltzeko askatasuna bazegoen, baina hori paperean baizik ez da geratu, ez? Izan ere, zuk esan duzun bezala, jendea ito egiten da, hil egiten da muga zeharkatu nahian, ez? Eta pixka bat historio krudel horiek ere jasotzen dira liburuan, ez? Kontu asko, mutur asko itzultzailea zara, zeueneko? Bueno, idazle itzultzaile lanetan? Bai, urte askoan ibili naiz itzultzaile lanetan, eta oraindik ere jarraitzen dut, ez? Eta egingo dugu, gogo eta liburuei buruz eta literaturari buruz bestak beste nor batuko zaigun kontuan izan da, liburuaren editorea izan da?
Bai, hori da, editore eta adiskidea, ez? Ariz Galarraga. Berarekin oso gustora sentitu naiz, eta editore lanetan eta hor, niretzat editorearen figura hori ere oso garrantzitsua da, ez? Azken batean, idazleak beti behar izaten du norbait ez inguruan, ez lagunduko diona, hobetzen, idatzi duen hori hobetzen lagunduko diona, eta konfidentziak egiteko eta ere bai, eta bueno, eta adiskide izanik, zer hobe ez, bera hemen izatea. Nork esango zuen, aita, zure semea abandonatuko zenuela. Por cierto, Antonio, zeure adiskide mina Bidasoko uretan abandonatu zenuen bezala. Eneko Portugaldarrentzat ere, muga izan zen Bidasoa. Bai, Euskal Herrietan haien zeharkaldi klandestinoen arrastoa galdu da, ez? Esan genezake, Bidasoa ibaiaren urpean, ez? Uretan galdu dela haien arrastoa, ez? Da, pixka bat, liburuaren asmo hori da, ez? Haien arrasto galdu hori urrazalera ateratzea berriz ere. Bueno, Portugaldar bat izango da protagonista, narratzaile nagusia, ez delako bakarra izango, esango dugu, zema lan psikologoek, gaur egun. Bai. Gaur egun ere. Gaur egun ere, eta psikologoak pixka bat bihurtu dira ez, esango halako guru edo bihurtu zaizkigu ez, gaur egungo gizarte hiperestresatu honetan ez, eta hain zuzen horregatik pixka bat, hor denak kontsultatik ez, pertsonaia guztiak ez, novelako pertsonaia guztiak psikologaren konsultatik, guruaren konsultatik pasatzen dira. Bakoitzak bere galbaetik kontatuko du, eta bere begietatik eta bere bizipenetatik, gertatzen ari dena, gertatu dena. Apurtxuet foku aldatzen zunien, bazalako helburuetako bat, eneko, novela apurtxuet poliedrikoa egitea, ikuspuntu ezberdinak jasotzea, erantzunak emonez, baina egia deseroso batzuk mahai gainien jarri bai. Bai, hori da, ez? Zu diozun bezala, asmoa pixkat hori izan, ez? Novela polifoniko bat, ez? Askotariko ahotsen bidez, errealitate baten berri emango diguna, ez? Gero, irakurle bakoitzak, bere ondorioak atera beharko ditu, ez? Ea, narratzaileak edo ahots horiek fidagarriak ote diren, bai, ez, zer kontatzen duten, egia txiki, deseroso eta kontraesankorren berri emango diote, ez? Pasarte batzutan identifikatuta sentituko gara, bakoitzan nik uste, ez dakit, genero gaitxik eta daina gaitxik edo geuse batzukin, beste batzukin, dinot irakurle moduen helduleku ezberdinak izango ditu, baina purtsuet, deseroso egiten dabe bai irakurle moduen. Eskatzen diguzu alegin hori bestaren azalien jartzeko dabe bai. Bai, hori da, ez? Nik uste literaturaren xedeetako bat hori da, ez? Idazketaren bidez bestearen gana iristea, ez? Bestearekin, ez ezagunarekin, arrotzarekin, lagunurkoarekin topo egitea, ez? Eta alde horretatik pixka bat hori nahi nuen, ez? Kontakizun deseroso eta zu diozun bezala itogarri horien bidez, irakurlea, ispiluaren aurrean jarri ez, eta ikus dezala, ea zenbaterainako tartea dagoen berarengandik pertsonaia horiengana, ez? Hala ere, oso literario izango dana da, bitu zelekutan gauden, Irunen, dinot, muga, zubia, ze itogarria izan den jende askorentzat bai, ze ederra izan daiteken guretzat gaur egun, onelako egun baten eta bar, ze realitate ezberdinak, askotan pentsatu dugulako ez da, leku baten garai ezberdinetan, jende ezberdina, ze ezberdin bizitzen dugun hau guztia, alde batetik lekua, ze literario hori, eta bestetik espreso bat, ez da? Sartzen gara nien, ibilgailu baten, bidaia bat egiten, zema jende ezberdin, zema jende batuko dan, bidaia bera egiten, hainera ezberdinien. Bai, hori da, zu diozun bezala, mugar, ez? Mugaren bihotzean, mugaldearen bihotzean gaude, ez? Eta horrek mugak, berak, hor liburuan ere pixka gogoeta egiten da, ez? Zer nolako ondorioak izan dituen, mugalde inguru honetan joan etorrian atzera aurrera ibili diren jende horiengan guztiengan, ez? Esaterako duela 2 mende edo lehenago, jendea
joanen etorri askeagoan, ez, ibiltzen zen batera eta bestera, ez, inguru hauetan. Behin muga ezartzen denean, horrek erabat baldintzatuko du inguru honen garapena, ez? Eta zer esanik ez gaur egun. Badirudi 21. mendean gaudelarik, ez? Europa, mugarik gabeko Europa hori, ez? Schengeneko hitzarmenen eta ondoren, badirudi denok joan etorri askean ibil gaitezkela, ez? Baina eguneroko errealitateak erakusten digunez, hori ez da horrela, ez? Hori ez da horrela, eta nork eta migratzaileek erakusten digute, ez? Hori horren beste alde ezkutu hori, ez? 70ko hamarkada hasieran egingo du bidaia protagonistak, Miguelek, Miño ibai ertzetik Bidasoa ibai ertzera iritsiko da, Senara iritsi nahi zuen berak, Parisa, ez da iritsiko, baina dinot, 70ko hamarkada hasiera horretatik datorren migratzailea, Portugaldarra esan dugu? Bai, Miguel Barros, pertsonaia nagusiak, bizka bat, Salazarren diktaduratik iesi eta gerra kolonialetatik iesi, bere gaztetako adiskide Antoniorekin batera ies egiten du, sorterritik. Eta Parisko paradisura bidean, ez atzera ez aurrera geratzen da, ez, Bidasoko euskal mugalde honetan. Eta Bidaso ibaiaren zeharkalde klandestinoan gaztetako adiskidearen arrastoa galtzen du, ez? Eta horrek kontzientziak hausiki egiten diola, bere bizitza berregin beharko du mugalde honetan, ez? Eta irakurleak Barrosen emazte maitaleen eta seme-alaben bidez izango du historioaren berri, ez? Eta lehen genion bezala, irakurleak ez du izango egia bakarra absoluto baten ezagutza baizik eta guztiz bestela, nola esango nuke, egia txiki, deseroso eta kontraesankorren berri izango du, ez? Eta norberak bere ondorioak atera beharko ditu liburua irakurri ala, ez? Honako liburu hau gomendatu nahiko nuke, mandamentu hipermodernoak, egungo inertziak zalantzan jartzen. Egilea, Inigo Martínez Peña dugu. Egileak gaur egungo bizimodua aztertu egiten du liburu honetan. Liburua izugarri gustatu zait egileak galdera asko egiten dituelako, baina erantzunik ematen ez duelako. Honen bestez, irakurlearen esku geratuko da galdera horiei erantzunak aurkitzea. Bukatzeko azpimarratuko dut liburuan datorren hitzostea. Bertan, egileak gaur egungo modernitatea izugarri ondo azaltzen duelako. Honen bestez, liburu ezinbestekoa gaur egungo bizimodua ulertzeko eta aldaketak egiten hasteko. Migratzailea barne migrazioan dabilen bat, hala ere pentsatuko dugu, dinot, Euskaldunoko biek izango garala, geu bere migrazio baten gauden arren, Portugaldarrari egingo dioten etxetik eta, Portugaez menos hori ez da, dinot, hori ere ariketa izango dalako 2024 urtetik egindakoa eneko ikusteko bakoitzak bereari eutsi beharko diola, eta hemen menpeko dana batzutan menderatua izaten dela eta alderantzi, guztia arilkatuta dagoela. Bai, hori da, ez. Azken batean, norbera jasarria izateak ez du saiesten beste norbait jasarriko ez duzunik, ez? Eta askotan gertatzen da, ez? Goikoari minik egin ezin diozunez, bekoa zapaltzen duzu, ez? Eta novela honetan ere agerikoa da, ez? Da horrek askotariko kontraesan eta ezin ikusiak eragiten ditu, ez? Eta pixka bat, azkenean, hemen nobelako pertsonaiak herriminaren eta urrutiminaren artean nora ezean galdauta dabiltzan ezurraradizko pertsonak. Nora ezeak ezintasun hori ez da? Ezin inon topatu? Hori da. Amestutako hori? Hori da, ez. Azken batean, argien Paris hori, Parisko paradisu hori ere, helburu iritsezin bada, ez? Miguel Barrosentzat, berarentzat ere, ez? Eta horregatik mugan nora ezean geratu da, ez? Ezin zeharkaturik. Eta
fadurako lokazti horretan, lokazti gatazkatsu horretan berregin beharko du bizitza hori, ez? Eta horrek eragiten dizkion kontraesanei aurre egin, ez? Eta, bueno, historia hauek nik uste, literaturaren muinean daudela, ez? Beste liburuetan ere olako historiak jaso izan dira. Esan dugu, diktadura batetik iesi, joango da Miguel bere herritik, etorriko da beste diktadura bat dagoen leku batera, seme-alabak agertuko dira, momentu baten ahotsa ere eskainiko dute, semea esate baterako, etakidea izango da, kartzelan egongo da, dispertsioa bizi izango dute familiakoek amak batez ere, alaba behintzat, joango da Parisera edo aitak bialduko du Parisera, nahiz eta neskame izan Parisen, baina Parisen dago. Badago hortik bai gogoeta egiteko eta horren besteari zabaltzeko beste bi pertsonaia. Bai, azkenan novelan egiten dena da, mugaldeko euskal familia baten gainbera, ez, kontatzen da. Eta hor zu diozun bezala, hainbat kontraesan daude, ez, familia horretan euskal gatazkak ere eragin bortitza izango du, ez? Eta horrek ezin ulertuak sortuko ditu esaterako aitaren eta semearen artean, aitak ezin ulertu duelako bere semearen hautua eta alderantziz ere gertatzen da, ez? Eta pixka bat horren inguruan, zurrunbilo horren inguruan garatuko dira gertakizunak. Eta gero zuk ongi aipatu duzunez, alaba ere Parisko paradisu horretara bidaltzen du aitak, ez? Badirudi bere amets galdu horiek, ez? Proiektatu nahi ditura alabarengan, ez? Naiz eta horrek aldi berean alabari amets gaiztoak sor diezazkioken, ez? Irten bide falta hori esaten egon gara nabe bai, Eta gero esan duguna, biktima paperean oso eroso daue bai, psikologoa, ez da harritzekoa gizon honentzat, baina gizaki egiten duena eta liburu hasi eta liburua amaitzeko, dinot, historia borobiltzen duena, lagunaren historioa. Laguna galduko du, ez dugu kontatuko azkenien ze gertatuko dan, baina, gizaki egiten duen laguntasun hori, ez da? Hori da, beraiek ies egin zuenean, lagunarekin batera ies egin zuen, Antonio Gaztetako adiskide minarekin, Parisko paradisu horren bila, eta gutun bat dela bide berriro sorterrira itzuliko da, ez? Aspaldi arrasto galdu zuen adiskide horrekin topo egitera, ez? Eta sorterrian topo egiten dutenean, oroitzapenak bizi berrituz, orduan konturatuko dira, ez, ze bizimodu izan duten eta horren inguruko gogoetak eta hitz aspertuak izango dituzte elkarrekin, ez? Bat aibatzekotan gaur Homeroren Odisea demagun, historia guztiak bere baitan dauzkana. Richard Kapuscinskiren edozein liburu aipatu halko nuke, baina hau ekarri dut. Kristo fusilarekin euskarara ekarrita dagoelako Amaia Paulazaren itzulpenarekin, Ane Irazabalek egin du hitzaurrea, eta liburu laburra baldin bada Palestinari ere aipamena egiten dio, eta gaur egun Palestinan gertatzen ari dena ulertzeko gako batzuk ematen ditu, eta hau da gaur gomendatzen dudan liburua. Jose Manuel Odriozolaren Noragoaz euskalduntasun honekin gomendatuko nuke, iruditzen zait ahaztuta dagoenik ez dakit, baina bai liburu hori edo Odriozolaren beste liburuak ere oso komenigarriak direla, pixka gure hizkuntzaren eta gure egiaren egoera, zinezko egoera ongi ulertzeko, eta, uste eta hoan boilorik gabe egiten duela gure egiaren egoera politikoaren analisia. Euskararen eta euskaldunon etorkizunerako, ezinbesteko alda gure euskalduntasuna nazio identitatearen baitan ardaztea. Zergatik da horren funtsezkoa, identitate eredu hori, nazio minorizazioak jotako mintzaira erkin batentzat. Aritz Galarraga editorea, liburuaren editorea, telebista kritikaria izan dakoa? Ere bai, garai batean, urte luzez berrian. Bai, jarraitu zintudan, eta literaturan doktore be bai?
Bai, bestela aspertzen gara ez dakigu gauza asko egin behar eta gauza bakar batean ezin... Ba, literaturari buruzko telebista programa batean, ia, beldurtu behar gara? Ez inondik ere, ez bat ere. Bartzelonatik, zatoz, azken urtiek bertan? Bertan bizitzen, bai. Eta zu diozun bezala, hamaika gauzatan, ez? Batean ezin karrera egin, eta editore lanetan, idazten ere bai, tarteka, eta irakasle, batez ere irakasle, ez? Langintza bezala. Eta, plazera handiz, hemen Enekoren liburua hitz egitera, ze azken batean oso ondo pasa dut, bere eleberria editatzen eta... Nolakoa izan da, lan hau, elkar lan hau? Niretzat oso aberazgarria, esan edizio munduan ez daramat asko ere, denbora asko ere, 2022an hasi nintzen, eta eleberriak ere ez dira asko izan, orain arte editatu ditudanak orduan Enekorena izan da, benetan opari bat. Bere lana ezagutzen nuen aurretik, berak idatzitakoa, trilogia eta batez ere Bidasoan Gora liburuarekin harrapatu ninduen irakurle bezala, eta orduan bere esku izkribua iritsi zenean gurera opari gisa jaso nuen, eta egia esan oso lan atsegina izan da, benetan sinatuko nuke hemendik aurrera ere, editatuko ditudan idazle guztiak Enekoren parekoak izango balira, ze oso irekita egon da nik egindako proposamenei, eta tira, bien arteko elkarnari esker, liburua pixka bat hobetzea uste dute lortu dugula. Bai, ados nago, aritze dionarek eta ni ere oso eroso, sentitu naiz, bera editore lanetan aritu denean, proposamenak eta bialtzen zizkiran, eta, oso gustora, eta holku hori, azkenien lagun arteko edanien bebai, eskertzen dana. Eneko apurtxu eta esan dugulako aurretik saiakera bat egin zenuen, Bidasoan Gora, eta inguruko kontu askorekin bestak beste ahoz zabalik geratu zinen Portugaldarren joan etorri honekin kontatzen zizutena, jendeak eta bar, eta esan zu, emetik fikzio bat atarakot, pertsonai bat sortukot, dinot, horren besteko materiala zegoen errealitate horretan? Bai, ni Bidasoan Gora idazten hasi nintzenean, ez nuen uste hainbesteko historio zeudenik hor ezkutuan gordeta, Portugaldarrenak. Eta liburua idazten amaitu nuenean, pixkaia gogoan nuen, horri buruz, konkretuki portugesen historio hori buruz, novelaren bat idaztea, Orduan, gauko azken espresoaren iturburu edo sorburua hor dago, Bidasoan Goran agertzen den portugesen ezkutuko bidaso horretan, Eta ur haietatik, etorri da, Esango nuke, asko gustatzen zaizkit orokorrean argitaratzen diren liburu azal asko, baina bat hautatzekotan esango nuke agian aurten gurean argitaratu diren azalen artean edo libururen artean badagoela bat oso interesgarria dena, eta Higinia Garai ilustratzaileak egindakoa da, Iñaki Irazizabalen Otsoa etorriko da libururako. Oso interesgarria da nire ustez, oso modu sinplean, baliabide grafiko gutxi erabiliz, mezu eraginkor bat bideratzen duelako, bideratzen duelako irakurleari edo ikusleari, kasu honetan. Gainera, esango nuke oso modu trebean laburtzen duela, apurtxo bat protagonistak bizituen egoera, agertzen zaigu oso konposizio simetrikoa, eta konposizio horretan garrantzizkoa da protagonistaren irudikapena, neska gazte bat, eta gora begirari da, eta justo bere gainean ikusten dugu nola agertzen den otso baten silueta, Eta otso horren barnean badaude pertsona batzuen aurpegiak irudikatuta eta orduan Irazizabalek ere esaten duen moduan, berak aipatzen zuen pertsonaia honen gainean dagoela mehatxua, Eta hori oso modu interesgarrian ilustratzen du Higinia Garaik. Niretzat adibidez, oso eraginkorra iruditzen zaidan azal bat izango litzateke Manuel Estrada Komeroren Odisearako diseinatu zuena. Duela urte batzuk, esango nuke ia 10 urte, eta berak Alianza argitaletxerako egin zuen
hasi ziren 2010etik aurrera argitaletxe horren azalak berritzen, eta berari ere asko interesatzen zitzaion abia puntu iradokitzaileago bat erabiltzea, edo proposamen, esango nuke, apurtxo bat mamitsuagoak, ez? Baliabide grafikoen aldetik, ikusizko erretorikaren aldetik, eta bere kasuan oso interesgarria da nola ilustrazioan agertzen zaigun O letra, borobil-borobila, eta oso neurri handian, eta O letra horren gainean agertzen da itsasontzi greko bat, ez? Antzinako Grezian zeuden itsasontzien modukoa. Orduan oso modu argian edozein ikusleek identifika dezake liburu horren azala Odisearekin, edukiarekin. Nola hori Odisearen lehen letra izateaz gain, baita ere munduari bira ematen dion itsasontzia edo, ikus dezakegu hor, edo joan etorriko bidaia bat, azken finean Odisea bera dena. Azal honek txunditu ninduen batez ere, azaletik kanpo egiten dituen joko kontzeptualengatik. Hau da, azalean badaukagu bi geruzen arteko elkartruke hori edo elkarrizketa hori, baina gero diseinuegileak hori ere barnean erabili egiten du. Adibidez, lehenengo orrialdeetan oso ohikoa den kredituen orrialdea, orrialde askotan zehar banatu egiten du, hau da, liburuaren argitalpenaren inguruko informazioa, baina baita ere ikusten duguna kasu horretan da, berak liburuaren ardatza, erdia, hau da, orrialde bikoitza, banaketa hori erabili egiten du errealitate alternatibo horien inguruan hitz egiteko edo hausnarketa grafiko bat egiteko. Eroiak ez dira eroiak, biktimak ez dira biktimak. Azkenien badau ahalegin bat kontakizun horretan psikologoari kontatzen gabiltz eta narratzaileak ezberdinak izango dira, bakoitzak bere ikuspuntuarekin kontatzen ditu gauzak, eta azkenien zube bai irakurle moduan ibiliko zara alde batetik bestera, iritzi eta kontu ezberdinen artien. Bai, nik uste azken batean, egi handiak eta errebelatzen zituen literatura hura pasa dela, bere garaia pasa dela eta orain beste momentu batean gaudela, hau da, egi absoluturik ez dago eta beraz literaturak ezin ditu islatu, halako asmo handiak, bai aldiz gauza txikiagoak, norbere egiak, gero Enekoren eleberria den birtuteetako bat da, ahots polifonia hori, nola momentu batean irakurtzen ari zaren, pertsonaia baten nolabait testigantza edo, eta gero hurrengoan beste batena, eta gero nola nahazten diren, ahots horiek guztiek ere, eta azken batean hori edizio lanean ere hitzein genuen horri buruz, Bai, aritu ginen, bai. Ea markaziteken gehiago, pertsonaia bakoitzaren ahotsa edo, naiz eta ondo markatuta daudela uste dudan, baina gero ez dira nolabait muturreko esan dezagun ahotsak ere, hau da, orduan hor geratzen da nolabait ambiguotasun bat ere, badakizu ari zaizula adibidez protagonista esplikatzen nolabait bere historia, baina gero bere emaztea baldin bada eta nahazten dira, bien ahotsak, eta orduan azken batean sartzen zara lako, emari batean, hain justu ibai bati buruzari garen ez ere, emari batean, ez dakizu oso ondo, nork hitz egiten dizun, norekin ari zaren... Estil hori, hizkera hori, idazkera hori, aipatu dugu emaztearen gurasoak esate baterako, ze euskaldun itxiak diren hori, hain ondo nabaritzen da, hain ondo ulertzen zu, dinot, olako bikote bat, ze gingo du bikote honek Irunen, ez da, baserria utzita, hain euskera itxiarekin eta bar, sartzen zaitxu, bai, estil horrek, kontakizun horretan, ez da? Ba, eta horreneko gaibiz apostu importante bat egin zuen, apostua izan daiteke, eztabaidagarria, batzuek esango dizute baietz, beste batzuek ez, baina nolabait Enekok hor emaztearen gurasoak nolabait karakterizatzeko edo, hautatu zuen nolabait transkripzio iaia fonetikoa esan dezagun, haiek hitz egingo balute bezala idaztea, orduan esan dezagun idazkera arauak erabat errespetatu gabe, edo ahozkoa nolabait islatu nahian, eta bere apostua izan zen, eta horri buruz hitz egin genuen ere bai, noski, editore bezala errespetatu egin behar nuen erabaki hori, baina... Bai edo ez, Bai, bere proposamen hori zen, ondo justifikatu zidan, eta beraz, onartzea beste irtenbiderik ez nuen izan, eta nik uste horrek ere ematen diola, justu eleberriari eta historiari beste kolore bat. Bi pertsonaioi indarra horrek ematen diola. Horrek, nire burua uste gehien sortu zidan kontua novelan hori izan zen,
nola izkera hori, ez? Nola egokitu pertsonaia bakoitzari bere izkera, ez? Zatik garbi nuen novela polifonikoa zenez, oso ongi desberdindu behar genituela, ez? Bakoitzaren izkera horiek, ez? Ezin zuen berdin hitz egin migratzaile batek edo baserrian jaiotako euskaldun peto batek, ez? Eta orduan pixkat ez dakit asmatu dugun, bai ez, bueno, betiko zalantza da, ez? Bai, bueno, iruditzen zitzaidan, hortik bide bat jorra genezakela, eta, bueno, gero irakurleak epaituko du, ez? Baina postu literario hor dago, eta nik uste dut hori da garrantzitsuena, ez? Hau da, zuk autu bat egitea, eta gero zuk diozun bezala, irakurleek edo kritikak edo... Inoan Txoaregi 1983an jaio zen Aizkoitian. Berezi bizitzan zehar momentu edo oztopo zail bat pasatu du, eta azkenean honek izan bat duela jakin du, depresioa. Idazleak egoera atzen pasatu zuen eta orain guri kontatzen digu. Bere helburua, bere burua arnea zeukan guztia askatzea, eta egoera berdietik pasatzen ari diren pertsonei laguntzea da, besteak entzuteko gaitasuna izatea, eta hauek ez epaitzera erakusten diguini. Aldi berean, dena perfektua dela, edo berak dioan bezala Mr. Wonderful irudia salatzen du. Honek egin dezaken minaren gatik. Gainera, hainbatetan kritikaztu izan du interneteko iruzkinen bat, hauek esaten dutena gezurtaraziz. Liburua ikaragarri gustatu zait, eta zorionak eman hain dizkioke Inigori egindako lan ikaragarriaren gatik. Lantzen duen gaia suizidioa da. Gaia oso delikatu eta zaila iruditzen zen lantzeko, eta lara Inigok umonarekin kontatzen du. Bere idazteko modu oso berezia iruditzen zait. Bere bizipenak eta bar, lehenengo pertsona kontatzen ditu, baina bat-batean gure zuzenea zuzentzen zaigu, gurekin hitz eginez, jolastuz eta bar. Esaldi hori azpimarratzeko asmoa zenuen irakurle? Zure laugelara altzin doazen boligrafoa edo arkatzen hartzera? Horrela, narratzailea eta historia bera oso gertukok egitea lortzen du. Eta honek ikaragarri lotzen zaitu kontakizunarekin. Hizkera informada darabil liburu guztian zehar, eta honek ere irakurketa errazten du. Eta hori gutxiz balitz, bere buruko pentsamendu txarrari, hau da, hiltzeko esaten zion pentsamendu txarrari, izen bat jartzen dio. Txomin. Horrela, nik behintzat asko zere hobeto ulertu dut dena. Liburu hau bestengandik desberdina delako, eta batez ere, oso berezia delako, aholkatuko nuke. Beraz, betiko liburutatik alde egin nahi duzu eta beste errealitate eta pentsamendu batzuk eta ezagutu nahi badituzu, benetan hau da zure liburua. Eta gero esan duguna, errekaren ura izan zitekena, azkenien titulorako baliogarria izan ziteken, baina gaueko azken espresoa aukeratu dugu eta joan etorrian dabilen zema jende bai, eta irudikatzen dugu bidaia hori gauez langileak egongo dira, bizitza barri baten bila joango direnak, lagun mina azkenatxa ematen ari dela bisitan joango dena, kartzelara joango den pertsona bat, mertzenarioak egongo dira. Norrez da egongo, ez da? Tren honetan, autobus honetan. Bai, eta guztiak, edo ia guztiak bidaian, ez? Momentu batetik bestera, ez? Leku batetik bestera aldatzen, eta baina, azken batean guztion bizitza ere, ez? Bidaia bat delako, ez da? Eta orduan bai, liburua bidaia ez beteta dago, joan etorri ez beteta dago, eta pertsonaia bakoitza, ez? Bidaia horietan ere nola aldatzen den, ez? Ez pentsatzen duen, ze helburu dauzkan, helburu horiek nola aldatzen diren, gero, ez? Nolabait helmugara iristean, ez? Orduan nik uste, bai, oso ondo islatzen duela, ez? Gu guztion bizitzaren joan etorri hori liburuak, pertsonaia horien bidez, eta horregatik ere titulua, ez? Aukeratu genuen, bai, justu, ez du nolabait eleberri osoaren funtsa harrapatzen, ez? Bidaia horrek, bai zati handi bat, eta beraz oso egokia iruditu zitzaigun, azken izenburu bezala. Pentsatzen irakatsi zitzaien eskola segregatu bateko ikaslea izan zen Bell Hooks eta liburu honetan jaso ditu gaiaren inguruko hausnarketa, hitzaldi zati, elkarrizketa eta proposamenak 14 ataletan banatuta. Amaia Apalauza Oiok ekarri du euskarara. Zertaz ari gara indarkeria obstetrikoaz ari garenean? Zer dago horren itzalean eta zer motatako indarkeria da? Zientzia, teoria, bibliografia eta testigantzaz osatutako saiakera da Fernandezek kaleratu duen lana.
Liburu honetan, Josebe Blanco artzainak ekologia, klima eta prekarietatearen inguruko hausnarketa egiten du bazterreko parajeek eskaintzen dioten begiradaren bidez. Irakurle, Bidasoko mugaldean aurrera eta atzera ibili gara. Ibaia, muga, gaueko azken espresoan nobelako pertsonaiak ere, hemen dabiltza herriminaren eta urrutiminaren artean nora ezean. Zuk ere irakurle, aukera izango duzu haiek hemen topatzeko liburua irakurriz. Bitartean, bidaide eta gogaide izango dituzulakoan, izan untxa.